Catherine Bidegarai euskal jatorriko legelaria da Estatu Batuetako Montana estatuan. Abokatu eta epaile bezala ibilbide luze eta zabala egin ostean, joan den azaroaren bostean Montanako Gorte Goreneko epaitegian postu bat irabazi du eta gaur bertan hartuko du bere ardura berria. Ama ahatsakoa zuen Bidegaraik eta aita Mendibekoa. Arratsaldeon ikusentzuleok eta urte berri honek gaurkoan erreportaje berezia eskiniko dizuegu Catherine Bidegarairekin, baina aitzinetik aktualitatea. Ahetzeko hauteskundeak batetik eta goizean hemen Baionan izandako istripu larria bestetik. Asteragoaz. Berrogita emeretzi urteko Baionako emakume bat hilda goizuntan tranbusak harrapatuta. Istripua goizeko 10 aldera gertatu da, herriko Txeparean tranbusa bere erregetik zijoan eta emakumezkoa bizikletentzat berriki jarri duten pasabide honetatik zijoan harrapatu duenean. Larrialdi zerbitzuak berehala bertaratu diren arren, tokian bertan hilda 59 urteko emakumezkoa eta gidaria ere ospitalera eraman behar izan dute. Berehala iritsi da besteak beste Baionako auzapeza. Le trambus roule dans des conditions extrêmement raisonnable, en tout cas. Trambusek hemen oso abiadura txikia eramaten dute, gogorarazi du. Lehen aldia da hemen trambusentzako erreiak egin genituenetik horrelako istripu bat ikusten dugula. Ce drame, qui est effectivement le premier qu'on ait eu à connaître depuis les aménagements que nous avons réalisés pour le passage des bus. Autobus gidariek esana zuten puntu honetan dagoen bihurgunean bisibilitate txikia zegoela. Poliziak eta ikerketa abiatu du gertatutako argitzeko. Hiru hautagai lehiatu dira Ahetzeko herriko etxeko bozaitzinatuetan eta 3 pasako dira bigarren itzulira. Izan ere, lehen postuan geratu da botoen 28%rekin Ramuntxo Goietx, bigarren lekuan 8 boz gutxiagorekin Ramuntxo Labat eta hirugarren Letizia Geston-Mixo botoen 24 eskuratuta. Filip Elizaldea Ahetzeko auzapeza izan zen 13 urtez, aurtengo maiatzean dimisioa aurkeztu zuen arte. Auzapez orde zuen Ramuntxo Goietxek traizionatu egin zuela argudiatuta. Hain justu lehen itzulian, lehen postuan geratzea lortu du. On est satisfait du résultat ce soir. Je crois que c'est la reconnaissance du travail qu'on a réalisé les années précédentes. Pozik azaldu da egindako lanaren erakuslea dela dio. Bigarren tokian, oposizioko abertzaleak. 8 boz deus, ez da deus. Badugu haste bat gure antzinean, berriz hasteko lanean, eta aritu gira, behar den bezala, baina oino badugu indarra eta olai indar gehiago emanen dugu kanpaina hortan. Eta hirugarren tokian geratu arren hautagaitzari eusten diola errandu aurreko auzapezarekin zerrendan doan Letizia Geston-Mixok. Je maintiens ma candidature et je demande aux Aestar qui n'ont pas voté aujourd'hui d'aller voter dimanche prochain. Lehen itzuliaren ostean iganduntan, bigarren itzulian hautatuko dute auzapez berria Aestarrek. Hemeretzi eta 20. mendean 100 lagunek erabaki zuten beren herria utzi eta Euskal Herritik Amerikara joatea arrazoi asko tarteko. Honek Euskal diaspora zabala utzi digu munduan zehar eta diaspora horren alaba da Catherine Bidegarai ere, Estatu Batuetako Montana estatuan gaurtikoitik Gorte Goreneko epailea. Ni nusu eta sortia hemen Montanan eta ene bizi guzia hemen eta bizi izana. Avokat bat minusun, eta gero epailea, eta gero guai dendixit Supreme Court, ene estadoa indako, Montana indako. Oh, Montana, give this child a home. Uste isit, hameka urte nien laik, basusun gure telebistan eta emazte bat avoka zela, bere senarra ere, eta uste nisin irurizela, eta lan hun bat zela, eta pentsatu nisi, nik ere nahi nila hola izan. Ordean ene amak, baitzekien eta hola pentsaketan ari bainintzan, erosiz isin eta ene gambarako murrian ezartzeko Lady Justice.
Bere ametsa jarraituz unibertsitatean zientzia politikoak eta filosofia ikasi zituen 4 urtez, eta gero beste 3 zuzenbide eskolan. Ikasketak burututa 17 urte terdiz aritu zen abokatu modura, eta epaile izateko erabakia. Gintzen eta epaia, ni bizi izan lekian, lanean arzen izan lekian, gizon bat, eta desizioa egiteko, orden jartzen zizien aniz denbora, etzizien nahi neo kesatzea, orden etzizien iten zebarzen, eta ene klientak beti pena handi batekin pentsatzen zegertatuko da gure gauzaekin, eta nik ikusten isin eta gaizki zela ez eta jakitia nola pasatuko zen. Eta ordean pentsatzen isin nik hori iten aldixit, lehitzen aldixit, bi aldekoak intzuten aldixit erten duten arguments. Etxitutziko jendiak beha sekulako zegertatuko den. Eta ordean hartako zentsatu nisin. Montanan epaia izateko hauteskundetara aurkeztu behar da, 4 bider egin eta irabazi du Bidegaraik, eta 22 urte osatu ditu epaile lanetan. Montanak dituen 56 kantonamentuetatik 40 egin du lan, eta 2024ko azaroaren 5ean Gorte Gorenerako hauteskundeak irabazi eta gaur bertan hartuko du postu berria. Baixit lagun bat alabi deia handielak eta hek galdein zixen eta nik entsatuko nienez zeren eta batxu 7, gure Supreme Courtean 7, ordean biga zixen berriz eta entsatuko elekzionian aizixen erretretan jarri, ordean galdein zixen nikinen nienez, eta ordean hartako izte entsatu. Eta enelana Supreme Court hortan izan den duzu anitz lehitzen eta iskiatzen. Eta ez join beste abokati behatzen. Ez duz berdin izanen, bena uste isit untsa izanen. Bide honetan guztian garrantzi handia izan dute bere buraso Baxenafartarrek, ama atxakoa eta aita mendibekoa. Umetatik eman zioten hizkuntza, hezkuntza zein baloretan ere. Horrela kontatu zuen 2022an zendu zen bere amak Eiande Iturbide Ilobari emandako elkarrizketan. Amerikara noa neure borondatez. Haurrek eskuara ikasi zuten denek, zeren eta mutilak eta zen bizpairure eskuar herrikoak eta hekilan beti eskuara zarintzen, eta haurrek bizikuntza ikasi zuten denek ikasi zuten eskuara. Eta gero eskolan hasten dielaik eta joaiten ahazten dute nahi eta ez obligatia baitira eskolan eta orotan arlesez hartzia. Eta guaiten eskualdu guzia joan dira zer nahi izanik, hartako ez gira gehiago eskola hartzen bainan, gehienek biziki untsa egiten dute eta denek konprenitzen dute eskola. Eta jakutsi zixen eta berdela lanian untsa izan, eta berdela eskolane untsa izan, ene aita gaztia zuzun eskola utzi behar zilaik bere familien launtzeko, ene ama ikaslaria zuzun, eta ene aita induzu Ameriketat 21 urtetan ala bere ania gaztio guaikin eta bere txantja batekin, bere osabenako lanian hartzeko, eta hemen lanian izan eta 7 urte joan zuen berriz Frantziat eta ezkondu amaikin eta ama berriz gilatek harri. Ekipia zirelaik eta munduko gerla bigarrenakoa zuzun eta ertentzisen guri ardura, historioak nola zen haurrak zirelaik eta etzisen deus jateko, etzisen jauntziak, ene amak ertentzisen bere amak berzila misetik jauntziak egin eta holat etzisen deusez, ordean historio horietak ertentzisen eta Francisco Franco taz ardura elakartzen zituen hartaz ere, eta ertentzisen behar ginela lanian huntsa izan, eskola huntsa ikasi, kasuin zegertatzen den munduan guzietan, eta zeren eta gauzak gertatzen dilaik beste munduko parte batean gure hunkitzen baitute gauza horiek, eta berginela kasuin gure gorromiak zer egiten zien. Ustezit hartako
hautatu dutela egiten dutan lana. Eta aitak ertentzisi, ez ardiak, baino jautziten balimadu, menditik beste guziak giletik jautzinen dutela, eta ez hola izaitia, ez beste ingiletik joeteko pentsaketa gabe. Eta orain arte izan duen bezain bide oparoa opa diogu gaurtik goiti ere bere lan zein bizitzan, Catherine Bidegarairi. Palestinako musikarekin amaituko dugu gaurko saioa. El Farsi raplari, abeslari eta konpositorearekin, Palestina eta Jordaniako musikaria Ingalaterran bizi da egun. 57 Saul talde famatuko kantaria ere bada, eta makean izan da berriki Palestina ibaitik itsasora libre jardunaldiaren kari. Usentzuleok, bihar arte!